Beste aurkikuntza uste interesgarria lehen aipatu diguzu izan da pixkat tipaken korpusa edo planteamiento pedagogiko bai informatiko hori guzti hortan ze ikusi duzu. Tipak azkenean pixkat lotu egiten du tesi honetan landu diren gauza guztiak. Alderdi teknologikoa, baleno komentatzen nuen bezala, erabili dugun makinaz hitz egiten dugunean, alderdi pedagogikoa, ikasle, bueno, erabili dugun metodologia aktiboak eta ikasleen ulermena, eta noski ba edukiaren alderdia, ba edukia hori dalako, ez? Ba, nik ikusi dudana, hainbat kasutan ikusi ditut bideoak interneten eta jendeak bere tepak maila aztertzen duenean, ez dena, bueno, ba, nire edukiaren bola olakoa da, eta pedagogiaren bola olakoa, ba, gure kasuan gertatzen dena edukia eta teknologiaren bolak ia bat direla. Orduan, karo, zaindu behar da, zeren edukia teknologikoa da, baino irakatsi behar dugunean ez digu balio edo zein teknologiak, zeren ba, gure kasuan adibidez, PC batean sistema eragileak mugak jartzen dizkigu gai hori irakasteko. Orduan, ba, bueno, banandu egiten dira, baino oso bat dira bi bola horiek. Aukerak eta inbehar da, eta nolabait hor dago, ez? Tipakien balioa. Hori da. Ze teknologia erabili. Hori da, irakasteko zein da hobekiago. Bueno, ba, batzuk esaten dute behar ditugula simuladoreak. Beste batzuk esaten dute simuladoreak ba, motz geratzen direla, zeren ez dira ikusten bertan errealitateko arazoak. Orduan, metodologiakin lantzeke edo bestelako metodologiakin lantzeke. Hori da.